Pinturekin kolorena ahsketak egiteko hiru gauza behar dira. Lehenengoa pazientzia. Bigarrena arreta eta lortutako emaitzak jasotzeko kuadernoa eta hirugarrena lan metodoa. Jakina kalitatezko materialek beti laguntzen dute lana zehaztasunez egiten. Koloretako argiak erabiliz erraz lor daitezke nahasketak, baina emaitza ez da izaten erabat zehatza. Lanparek ez diote modu proportzionalean erantzuten ezartzen zaien indarrari. Argi indar jakin bati erantzuteko prestatuak egoten baitira. Argi indarra dagokiona baino txikiagoa denean, argiak tonu laranjak ematen ditu. Argi iragazkiak erabiltzea da bermerik onena tonu zehatza lortzeko. Baina aurreko kapituluetan ikusi dugun bezala, interesgarriagoak dira koloretako paperez egindako nahasketak. Zer ez, bi paper gain jarriz gure irudimenean sortzen den nahasketa aztertzea. Bideo honetan, gure begiek kolore nahasketen aurrean nolako portaera izaten duten aztertuko dugu. Gauza jakina da koloretako bi paperen koloreak nahastea ezinezkoa dela ez diogu buelta gehiago emango kontu honi. Hal ere, batzuetan bi koloreak nahaztu egiten direla ematen du. Ikus dezagun zer gertatzen den zuria eta beltza nahaztuz. Arretaz begiratuz, nahasketatik sortzen den grisa aurkitzen aleginduko gara. Ondoren, gure artxibora joko dugu eta haren antzekoena bilatuko dugu. aukeratutako nahasketa, sinesgarria eta onargarria den egiaztatzeko, ariketa berriro hasiko dugu. Horretarako, hiru horriak erabiliko ditugu, zuria, beltza eta grisa. Beltza zeharka jarriko dugu lehenengo. Gero, grisa, goitik behera, goiko erena beltzaren gainean duela. Eta bukatzeko, zuriaz grisaren beheko hiru estaliko ditugu. Horrela egin ezkero, aukeratu dugun grisa zuriaren eta beltzaren nahasketaren erdiko tonua dela ikus dezakegu. Efektu bera lor daiteke, koloretako horriak erabiliz. Egin dezaguna proba zianarekin eta horiarekin. Ikusi prozesua. Ikus daitekeenez, zuri eta beltza asko dago, baina baita urdin eta hori asko. Eta laranja eta berde asko ere. Beraz, kolore bikote adina nahasketa izango ditugu. Gainera, nahasketak sortzen duen ilusio optikoak kolore baten atzean dagoen beste kolore bat ikustea albidetzen digu. Tarteko tonuko horriak ematen du, denen gainean jarri dugun horriaren alderdi gardena dela. Bukatzeko, esango dizuet, efektu optikoak lortzeko, paperak bata bestearen gainean jarri behar direla. Alboan jarriz gero, ez baita lortzen nahi den efektua. Fizikariek zein ikuskizunetako argien arduradunek, koloretako argiekin probak egin nahi dituztenean, pantaila zuri batean proiektatzen dituzte. Proba horietan argi asko ikus daiteke, bi argiren koloreak gain jartzen diren gunean, argi iturrien kolorea baino, kolore ilunagokoa eratzen dela. Hiru kolore primarioak, gorria, urdina eta berdea gainjartzen diren gunean, argi zuria eratzen dela ere ederto ikus daiteke Bi aproba horiek medio, koloretako argiak nahaztuz, lortutako argiak, nahazketan erabilitako argien batuketaren emaitza direla ondoriozta dezakegu. Nasketa fisiko hauek zuzen zuzenean proiektaturiko argiez, islaturiko argiez, naiz batzuk eta besteak kombinatuz era daitezke. paleta batean margoak nahazten ditugunean, gure begiek nahazketaren emaitza argi izlatu gisa ikusten dute. Izan ere, margoaren koloreak izlatzen dituen argi izpiak dira ikusten ditugunak. Horrela bada, margoan zuria zuri ikusten dugu, izpi gorriak, horiak eta berdeak intentsitate berdinez izlatzen dituelako. Margoan gorria gorri ikusten dugu izpi urdinak eta berdeak xurgatzen eta gorriak bakarrik islatzen dituelako. Margoan berdea berde ikusten dugu izpi gorriak eta urdinak xurgatzen dituelako eta berdeak bakarrik islatzen dituelako. Margoan urdina urdin ikusten dugu izpi gorriak eta berdeak xurgatzen dituelako, eta urdinak bakarrik izlatzen dituelako. Margoan, beltza, beltz ikusten dugu, izpi gorriak, berdeak eta urdinak zurgatuak izan direlako. Margoez egindako nahasketen bidez, ezinezkoa da kolore zuria lortzea. Margolariek erabiltzen dituzten oinarrizko hiru koloreak nahastuz gero, horia, gorria eta urdina alegia, beltzaren antzekoa den kolore gris iluna lortzen da. Horregatik, margoen nahasketak eratzen duen ikus efektuari, nahasketa kentzailea deritzo. beste kolore batzuk lortzeko, margoak nahazten ditugunean, emaitzak ez dira izaten erabilitako kolore argienak bezain argiak. Nahazketak ez du ematen intentsitate kromatikoari dagokionez, ez nahazteko erabilitako tonurik indartsuena baino indartsuagoa, ez da erabilitako tonurik aulena baino aulagoa ere. Beti, tarteko intentsitate kromatikoa ematen du. Nahasketa hauen beste ezaugarrietako bat da, bere tonua koloreak nahasteko erabili dugun batez bestekoaren araberakoa dela. Horia eta urdina ez padira erdibana nahasten, berdearen hainbat tonu lortzen dira. Nahasketan erabilitako kantitateen arabera, horiaren edo urdinaren eremutik gertu dauden tonuak lor daitezke. Kolore baten edo beste baten antzeko tonuak lortzea ez da oso zaila, baina erdiko tonua lortzeak arreta eta praktika eskatzen ditu. Erdiko tonu horrek kolore gurasoetatik distantzia berera egon behar du, bai guraso batek bai besteak berdin-berdin eragin behar baitute. Lan horretarako zehaztasun handiko balantzak eta ontzi dosifikatzaileak erabiltzea ezinbestekoa da.